Euskadin burutzen diren 4 delituetatik bat interneten egite da. Eta interneten egiten diren horietatik ia denak iruzurrak izaten dira. 10-tik 9 justu ere. Iruzurgileak gero eta sistema sinesgarriagoak hobeak erabiltzen dituzte eta gero eta errazagoa da gaizkileen sarean erortzea. Sakelako telefonoarekin deirik egin ezin zuela hartuta, bere telefono konpainiara joan zen Txaro azalpenezke. Zuk eskatu duzu portabilidadea zerana, Vodafonera, eta zure ezima daukate han. Ziberiruzurgileek bere mugikorraren eramangarritasuna lapurtu zuten, bere nortasuna usurpatuz, bankuko kontuan sartu ziren gero. 8 ordutan, hemen, da Alemanian egin zuten pila bat erosketa. 12 kargu egoteko diru asko lapurtu ziaten, bai. Zorionez, lapurtutako dirutza itzultzea lortu du Txarok. Fisina da Euskadin gehien igo den ziberiruzurra. Iruzurgilea ustezko komunikazio ofizial baten bitartez konfiantzazko enpresa bezala aurkezten da. Mezu horretan klik egiten baldin badugu, iruzurgilearen sarean erori gara. Normalean haiek beldurra, presioa eta premia sortu nahi dute gure gain, gu pentsatu barik erreakzionatu dezagun. Baina norena da lapurtutako diruaren erantzunkizuna. Azken aldian, egia esan, gero eta jurisprudentzia zabalagoa daukagu kasu hauetan, kontsumitzaileen eskubideen alde egiten duena. Gorenak atera berri duen epai baten arabera, bankuari dagokio bezeroak zabarkeriaz jokatu duela erakustea. Eta hala, arrazoi eman diote berriki Bilbon bezero bati. Kasu honetan, entidadeak ez du frogatu emakume honek arduragabekeriaz jokatu duela. Eta bankua dela implementatu behar dituenak sistema egokiak hau ez gertatzeko. Ziberiruzur baten biktima bagara, lehenengo bankuari komunikatu eta gero salaketa jarri. Gomendion artean, pasaitza sendoak erabili eta sarri aldatu, baina batez ere... Ez egin klika inolako kanpoko esteka susmagarrietan. Mundu mailan 900 milioi phishing saiakera detektatzen dira urtean.